Helburua, mota ezberdinetako landareak erabiliz kontsumitzen ditugun zigarro soberakinen eta maiz hartzen ditugun ibuprofenoek ingurumean duten eragina behatu nahi dugu. Hauek izan dire gure hipotesiak. Gure ustez, nikoteinari dagokionez ez dago garbi ze efektu izango duen. Informazio iturri desberdinek gauza desberdinak baieztatzen baizituzten. Ibuprofenoari dagokionez landaretan eragin txarra izango dela uste dugu. Bestalde, gure ustez, hazien tamainak zerikusia izango du erneketan. Esperimentazioa. Hainbat proba egingo ditugu petri plaketan. Eta disoluzio bat prestatuko dugu agar-agar eta zigarrokinen zein ibuprofenoen astutako urarekin. Ondoren petri plaketara isuriko dugu disoluzioa eta landare haziak ipiniko ditugu bertan. Eta hauen erneketa nola den aztertuko dugu. Erabili ditugun materialak hurrengo hauek izan dira. 3 hazi mota erabili ditugu, dilistak, irusta eta belarra. Agarra-agarra, baita ere petri plakak, zigarrokinak eta azkenik ibuprofenoa. Prozedura. Zigarrokinen kasuan, lehenik eta behin ospeakin ontzietara 500 ml ur botaz hasi ginen. Gero, 10, 20 eta 50 zigarrokineko kontzentrazioak prestatu genituen, eta behin ongi irabiatuta, 24 orduz utzi genituen bertako sustantziak uretara askatzeko. Denbora hori pasata, zigarrokinak atera eta ura iragazi genuen guk nahi genuen ur kutsatu hori lortzeko. Hau, agar-agar izeneko hauts batekin nahastuz disoluzio bat sortu genuen, eta hau sutan jarri genuen 10 minutuz irakiten. Horrela, 20, 50, 10 eta zigarrokin gabeko kontrola sortu genituen. Ondorengo pausoetan, suaren bidez ingurune esterilizatu bat sortu eta disoluzioa petri plaketara isuri genuen. Horrela, gero, bertan landareaziak ipini genituen erratzeko. Ibuprofenoaren prozedura antzekoa da, baina kasu honetan, ibuprofeno pastillak almaizaren laguntzaz txikitu genituen. Horrela, 5, 12 eta 19 pastillako disoluzioak prestatu genituen, eta gero, behin astuta, irakiten jarri genituen sutan. Hurrengo pausoak zigarrokinen ekin egin genituen berdinak dira. Azkenik, esperimentua bitan burutu ondoren, konklusio batera iritsi gara. Aitzitik, zigarrokinekin lortu ditugun emaitzen erreparatze badiogu, ikus dezakegu berdin duela zein kontzentrazio hazi guztiak arazorik gabe ernetu direla. Beste kontu bat da tamaina. Kontzentrazio txikietan, 10 edo 20 zigarrokinen kasuan, hazien tamaina nahiko handia izan da. Bestalde, 50 zigarrokineko kontzentrazioetan ernetu dira, baina tamaina oso txikiarekin. Hortaz, zurtoinaren tamaina guztiz baldintzatua ikusten da zigarrokin hauengandik. Bestalde, listaren kasuan, hazia handia denez, eragin gutxiago izan du. Hori dela eta, ateratako beste ondorio bat da, ibuprofenoak eta zigarrokinak ez dutela eraginik dilisten kasuan tamaina handiena duen hazia delako. Ibuprofenoaren kasuan, ikusi dugu kontzentrazio handitzen zioan heinean hazien zurtoinak txikiagoak zirela edo gehiago ez zirela hazten. Bestalde, beste faktore bat neurtzen egon gara. Hain zuzen ere, lizun, bakterio, onddoen agerpena. Ikusgarria iruditu baizitzaigun. Kasu honetan, aipatzekoa da ez direla agertu, izan ere, ibuprofenoak bakterioen aurkako funtzioa betetzen du. Gure esperimentua betzeko hainbat proposamen dauzkagu. Lehenik eta behin, esperimentazioa gehiagotan errepikatzea, baita ere landaren zurtoinen neurketa egitea, eta belarra partikularki aztertzea.